Maitia, etorri, ipuin bat irakurriko dugu. Bale, aita, hiru txerritxoen ipuia. Baziren behin hiru txerritxo, amarekin bizi zirenak. Behin batean, amak esan amak Aita, gaizki ari zara. Bai, arrazoi duzu, Maitia, nahastu egin naiz. Jo. Hau, Marka, enaiz gai aurrari ipuin bat euskaraz irakurtzeko ere. Zoratxerekin behar dut. Euskaraz irakurtzen eta idazten ikasi behar dut. Hori egilarran ohiturare badugu, guain igual ja koiskortuk dire, baina txiki guzirelikan ipuina lehitzeko eta hori, eta erresago lehitzen da. Erresa ematen du hartuta lehitze, baina ez, gelitzen zara ez dakiz eta eurek ere lehitu, zuzendu, elkarrekin pasatu momentu hori. Eta gero joan den urtin, deitu ninu zuen joateko ipuina lehitzera Lesakako plazara, eta 1000 duda izan ditu, narraitu nuen joa, hemen hainbeste jenden aitzin lehituko dudan, eta egilarran ahitz ongi, lehitu nuen ipuina, eta hitz konten gelitu nintzen. Euskara ikasi eta hobetzeko ikastaro eskaintza zabala duzu Euskaltegian, ikastaro motzak zein luzeak. Eta euskara zerbitzuek diru laguntzak eskaintzen dituzte.